emanaldiak hasi dira, eta urten haurtzaro ikastolan Oiartzunen gaude. Segi! Euskal Herri guztiko gazteak ditugu gurekin, eta oso ondo pasatzen ari dira, lehenengo egune oso ondo joan da, eta hemen bideoek. Ez da salbuespena, biharrak irakan aietzen duen eskema. Preso preventiboen impotentzia zitxoiten, ospatzeko zeo zera itzakiak asmatzen. Ez dezu albara, azkira zine egiten, zinez, amaren promesak ez direla bete. Fantasiazko historioen amaiera, aurre ikusi dezu firmatzelan kontratua. Oiartzun hobeto ezagutzeko altxorraren bila jolasean aritu dira. Eta oso ondo pasau dute, hemen ikusi aldezun bezala. Zure bideazkenik hartu zenuen, ateak zabaldu eizenit. Baskalostean, bideoklipak osatzen hasi gara, eta 3 bideoklip aurkeztuko ditugu aurten. Ispiluak asotz taldearena, Bendetaren rigian egan, eta Itziarren semeaken Xerga bizitza. Eta esteko irudirik. Baina oso ondo pasau dute, da lan asko indute. Eta azkenik, gaurko gauelaren irudi batzuk utziko dizkizuegu. Gaurkoz hau izan da guztia, eta astean zehar informatzen jarraituko du. Eta... espero dugu disfrutatzia, umiek disfrutatzen dabizen moduen. Eta... disfrutau zuek ume barik. Izan gaizto!